Lehen da behin, eskerrik asko Oñatiko Naturreskoliai eta Oñatiko Udalai, hau gonbiti luzatuztelako. Neure bizitzen zati handi bat okupatzen da ben, gai bat zeuei asaltzeko aukeri emostelako. Ontxe konturatuna, ondarrutar nala berbetan, eta ez dai ondo ulertzen dan. Bai? Jo, fenomeno. Ba, ederra deskantzu. Orduan, hitzaldi xibiskat antolaturot bi lerrotan, bat da, nahi dut, ia gaina izen zeuei asaltzeko lurzoruk zeuen bisikalitatin eta ongizatin ze garrantzirakarren, eta bigarrena, lurzoruk biskat mehatxatutera zela eta babesan beharrarakarrela, eta ia hoxe gaina zen zeuei asaltzeko. Aleginunaz, bebai, udal mailako adibide batzuk ekarten, udal batek zerreileken plangintzan lurzorun babesa bermatzeko eta beran herritxarran ongizati. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci ziurrenik gexenok ezautuko zue artista, fizikari edo matematikari modun, ezta? Baina bera izan zen bebai lehengoko edafologia. Edafos hitzetik dator, grekeraz lurzorua esan nahi da bena, eta logia ikasketa edo zientzia, ez? Beraz, edafologoa lurzorua ikasten daben edo aztertzen daben zientzialaria da. Ez? Eta berak, orain dela 500 urte baino gehiago, esan ban, zelan, zeruko gorputzan ingurun gehiagoa ekixenela orduntxo momentun, oinazpixan, lurrazpixan euken lurzorun ingurun baino, ez da? Eta 500 urte pasari, eta ez da izelan jarraitzen duen. Ia hori ezagutzioi garatu dauen, ero ez duen. Eta horretako, gustako leztake, hau argazki xau behatze zuenin, zer ikusi zue. Eta mesede saltza, eraikine edo kaminu ikusi zuenok eskulelen, bizti horra sejungatzuenok. Altza, eskuk, buesarena edo kaminu ikusi zuenak, lehengoko biztan. Bale, eta hon altza esku, garizoru ikusi zuenok. Ez dut ikusten asko, Baina askoik ez dala pentsaten dut. Eta garizorun azpixan dana lurzoru, neuk ikusirot bakarrik. Orduan, ez duena ikusten, ez dugu ezautzen, eta ezin jau zan ju. Eta 500 urte berandua, antzea baten jarraitzen dugu. Baina zehatxite lurzoru garrantzitsu. Lurzoruk, hainbat zerbitzu ekosistemiko eskaintzen dozkuz geuri, gizakixoi. Zer da zerbitzu ekosistemiko bat? Natur baliabide batek gizakixoi eskaintzen dozkun zerbitzu bat. Eta hemen grafikun ikusten da, gaztei portzinoi bakotxin zerbitzu ekosistemiko bat adierazten da. Eta horretanak lurzoruaz erlazionataraz. Ixaleik ez, elikagaixan ekoizpena, ixaleike karbono ustute gixe, kontutan hartu, ozeanun atzetik lurzoruk dizela karbono gexen metatzen daben ustute gixek edo reserboixuk. Uraren iragazte prozesu bebai, klimin erregulazioi, elikagaixan birziklatzi, habitata da, izaki bizidun askontzako habitata da lurtzoru, kontutan hartu, lurra planetako biodibertsitatin laurdena, lurtzorutan bisirela. Hartz polarrak garrantzitsuti, baina zatorrak bebai. Ez, inundazioen regulazioen parte hartzen dabe, arkeologixako aztarna asko horregoten di, hainbat zerbitzu ekosistemiko eskaintzen dozkuz lurtzoruk ondo funtzionaten da benin, lurtzoruk osasuntxu da zenin. Nik gaur bi aipatuko dutxuaz, bata da elikagaixan ekoizpena, eta bestire uraren iragazte funtzinoi. Kontsumiten dauen kalorixan 80% lurtzorutik dato. Pentsa gaur goxin zer gozaldu zuen, zer bazkaldu zuen, eta seguruna ixe dana lurtzorutik datorrela, ez? Zerealak, gurinak, esni, frutak, berdurak, lekalik, dana dator lurtzorutik, okelak bebai, ze okelieko izteko, lurtzoruk birdi bai pentsukeko izteko, ero bai larritan egoteko animalixak, ez da? Baina ez bakarrik elikagaixak, hainbat lehen gai, lurtzorutik datoz bebai. Egurre, beran erabilera ezberdinetan, ez?
bai xaleike eraikuntzako, hemen konturatu nabe, bai, egurrezko panelak dakazu ezela berton, garraiurako, mateixalan garraiurako, artilik pelutzorut itatoz, frutu lehorrak, erabiltzen dizenak pintxak eta garatzeko, kortxu, isolamendurako erabili leikena, eunak, kotoi eta liu, aspalditxik ezagutu izan duzen eunak diz, baina azkanengoko urtitan, barabiz beste eun batzuk bebai sortzen, tenzel, liozel, edo biskosa moduko eunak, bebai lurtzorutik datozen, akorrek egurretik etorten di. Honez nu esatea inoi praka bajateko, baina mesedez etxea jundakun behatu zeuen kamisetak eta prakak eta ziur kexenak kotoi, biskosa edo olako lurzorutik datozen eunetatik datozela. Eta enbalaji, kartonaje guztibe lurtzorutik dator. Eta azkanengoko urtitan, emondan egurran eskarixan askuntzibe, gexena enbalajiaz lotutera, ez? Horre logistika aldiaz lotute. Orduan, konsumiuten duen guztin, 180 dator lurzorutik. 100 bata bakarrik itxosutik. Guk lurra planetiai behatzen batza hau, ikusten dugu, urdinerala ez? Ez da la marroi, ez da lurran koloreku. Horrek zer nahi dago esan. Lurra planetin, 75% itxosuk eta ozeanuk di. Eta hemendik ataten dugu bakarrik 100 bata. Laurden honetatik, erdixe, diz, kaskete polarrak eta basamortuk. Ez dabe elikagaixak sortzeko baldixo. Sortzirenan erdixe, diz, lurtzoru, edo gazixei, edo arritzuei, edo umelei, edo zikuei nekazaritzako eta elikagaixak sortzeko. Honek, adierazten dau, herrixak, autopistak, zentro komertzialak, poligono industrialak, abiadero handiko trena, aeroportuk, hau da, azpiegiturak, ezta? Eta honek bezin jau elikagaixik sortu. Orduan, gelditzen gazkun, 32-enan azalaz, ekoiztu birdouz elikagaixak lurra planetan bixigazen, izaki guztintzako, ez bakarrik izaki, izaki bizidun guztintzako. On bixigazenak eta etorkizunin bixiko gazenak. FAOk, dala Nazio Batuan elikadurarako eta nekazaritzarako erakundik, esaten dau, 2050 urteako, 160 elikagai geixaua ekoiztu bikorouela, askunde demografikuk dun morun jarraitzen badau, eta kontsumo patroik alan jarraitzen bardau. Orduan, lurtzoru, mugature eta zainuen pirde. Zer eileike udal bateko horren aurren? Haude, Gasteizeko udalak argitaratutako prentza ohar bat. Eta hor ikusten zue, zelan ipintzen da benan goizan, nekazaritza lurrak mehatxatuta daude. Eta lurralde politika zuzenak garatzeko funtseskurela ezagutzi. Eta orduan, Gasteizeko udalak egin banazan, beran udalerriko lurtzoru mapi garatu. Eta hor ikusten dozuenez, grise, da azpiegiturak okupaten da ben azaleri. Eta urdinez, agertzen di, nekazal lur onak dizenak. Einge lurtzoru mapa bat, eta horren arabera klasifikadik klase agroekologikutan Gasteizeko lurrak, eta ikusten da urdinez da guzti, nekazaritzarako lur onak izaleik ezela. Tordun, Gasteizeko udalan asmure, hau mapi hau, apon, hirigintza plan antolamendun sartzi, eta horrek lurrok babesti, ez azpiegituretza bilakatzeko, eta ez hiritartzeko, egunen baten horrek danok, nekazal lur bilakatu balitxak ez, elikadura zubirotasune mantentzeko aukeri eukitzeko. Beste zerbitzu ekosistemiku
neiroten aipatu, ure, edaten duen ure. Lehen esan duten morun lurra planeti urdinera, uraskora, baina ur gasixera 187, eta ur geza 103 bakarrik, eta orduan edan ginkena. Baina hortik 103tik, ixe 170 polo eta glaziarretan da, eta orduan izoztutera, eta ez da edateko eskuragarri. Beste 130 lurrazpiko urak di, eta naiz eta edangarrixak izan, ez daz oso errez eskuragarri, ze ponpatuen biko litxakez edangarri bilakatzeko. Eta orduan, 103an 0,3 dei lurrazaleko urak, eta guk normalin edaten dauzenak. Euskal Herrixan, beste munduko leko gexenetan morun, edaten duen uran gexena, ixe 180 lurrazaleko urak diz. Eurixe, paisaian, eskualdin etxen dago eurixe. Eta eurixe etxen da benin, jausten da eskualdin luzaietan, eta lehenekoko pausaleku izaten da beti lurzoru. Lurzorutik hasten da ure iragazten, eta hortik gero aiaten da errekastuta, eta aiaten da hartunita. Hartunik zertzutiz, hartunik diz, erreka edo errekastutan kokatzen dizen gune batzuk nun ure hartzen duen, eta hortik zuzenin odi bat ataten dau, ure potabilizateko planta, eta behinan potabilizatzen da nin, odi sistematik geure itxurrixeta aiaten da. Hor, mapan agertzen dizen puntito guztik, diz, 50 biztan lehi baino gexaua edaten emoten dutzen urra hartu neguztik. Eta horredanak, paisaia sakabanatuteraz. Beste hainbesteraz, 50 biztan lehi baino gitxiaua emoten dutzenak edaten, hauzutan kokatzen dizenak batez be, baina horrek, Europako uran zuzentarauk esaten dau, horrek guniok babestuen birdizela. Baizelak uti horregunik. Haude, hartune bat, berritxun kokatutera. Eta berara, lauzon altzifresko pasola handaketa baten kokatuta. Ikusten dozuean, berantxapit irauke, Bizkaiko urpartzo urguk kudeatzen dau, eta hor, etxen dau infrastrukturi ure batzeko, eta etxolatik zuzenin urteten dau odixak tratamentu planta. Hau, altzifresko landaketa baten da, baina hartunik eoleik ez lurzoru erabilera ezberdinetan kokatute. Pino dixetan, eukalipta dixetan, larritan, hainbat erabilera ezberdinetan daz. Orduan, hartunitik urgora ze lurzoru erabilera emoten dizen, horrek jasoko duen uran kalitatin eraginerauke. Han, ezkerreko bidoin agertzen danak, nahi dau simula baso heldu bat dala. Eta orduan, baso heldu batek, eurixetxen da benin, beran adaburuk, lehengoko babesa emoten dutza lurzoruai, gero horbel geruza potolo bat eukitzen dabe normalin baso heldu, beran geruza ezberdinetan, L, F eta H horizontetan bere izten dizenak, eta gero lurtzoru mineral bat oso ondo egituratu de urtitan zir garatzen jundalako, ez? Sustrai sistema potolu ukitzen dabe baso helduk, eta horrek lurtzorun propietate hidrologikutan eragitzen dau. Orduan, euri ure etxen da benin, eta hortik lurzorutik iragazten da nin ure, hartunea aiaten dan uran kalitati izaten da oso ona. Bigarren bidoi, nahi dau simula, kudeaketa intentsibo bat eukileiken lurzoru bat. Landaketa bat, nekazal lur bat, larre bat, holako zeo zer. Eta horrek lurzoru horrek eskaintzen dutzan, babesa, euri urak joten da benin lurzorun, ez da horren beste artekuia. Orduan, eurisak etxen da benin injarraz, lurre jo, lur partikulak etxen diz solta, eta maldan bera juten diz hartunea arte, aia arte, ez da? Eta orduan, hor jasuten duen uran kalidadi, ja ez da aiona. Eta hirugarren bidoi nahi dau simula lurtzoru degradatu bat. Beran iragazte funtzioi burutzeko gai ez dan lurzoru bat. Eta orduan, euri urak joten da benin hori lurzoru hoi apurtu itxendaz, partikula mineralak askatu itxendiz, eta sedimento guztik urra hartunea artea jaten diz. Begibiztakure, guk hartunin jasoten duen uran kalidadi zelak uranan arabera, horrei urai enbikotzauen tratamentu potabilizateko eta gero guk txurrutan ziurtasunez erateko ez da labardine.
eskumako ure jasoten borou, horrei emo mitzauen prozeso fisiko eta kimikuk askoz bortitzauati jatorriz jasoten duen ure oso ona bada baino, ezta? Eta klorazinoi de tratamento bat oso efikaza ziurtatzen da bena ure osasuntzure lagutzako, baina klorazinoik sortzen dau beste azpiproduktu batzuk kaltegarrixak isaleik ezenak gure osasuneako, ez? Trialometanuk sortzen dizelako kloruk materia organikoaz reakzionaten da benin sortzen delako. Ta haude, artikutza. Artikutza da Goizuetan, Nafarruko iparraldin, baina artikutzak emoten dotza edaten Donostialde guztiai, eta usten dot Gipuzkuko populazioin erdixai. Ikusiroten informazioin arabera. Baina artikutza, gaur egun ezagutzen dugu, oso leko urgarbixak dakarren leko bat dalako, eta pagadi ederrak daukelako, ezta? Baina, artikutza, 20. mendina hasieran, zan Bizkaiko edo Gipuzkuko beste edozein leko moru. Mehatzagintzi oso garrantzitsu izan da Euskal Herrixan, erdiarutik, burdinona eukirou, bizitza guztin, portuk urrin, errezer bixaltzeko morun Inglaterra taleko guztitza, eta orduan erdiarutik eta 20. mende arte, burdini ekoizten bizi izangaz. Hain izan da Euskal Herriko burdini garrantzitsu beran garaixin, Shakespearek beran Hamlet liburun be, honei, esposai, grietiai, Bilbous deitzetzanela. Bilbotik etorren burdinia zen jakuk zinelako. Orduan, mehatzagintziaz lotute, basogintzi be oso intentzibu izan da Euskal Herrian erdiarutik eta ona. Ze, 100 kilo burdina sortzeko, 2005 kilo pagoaritz eroartu ebigendun ikatzain eta hori burdinioi lantzeko, ezta? Orduan, aiazan, 20. mendi aiazanin, Euskal Herrixe zan oso baso gitxi eukan eskualde bat, oso zoildute euan eskualde bat zan. Eta hemen behian agertzen da, artikutzako argazkia ereo bat, 1927 kure, eta hor ikusten zue, zoiune askora zela, basotute agertzen da zatixe bakarrite, hause eskumako aldia, gaina nekazal lurrak be, desente guazen, ezta? Eta hor egoera degradatun, gainetik, pasazan, ordun garaixin, Donosti zan Belepok garaixe, eta aristokrazia guzti jute zan oporrak pasatea Donostire. Eta ze pasazan 1902 udan, Donostin 40 pertsona hilein zinela tifus atrapata. Udal agintarixak ordun garaixin hasi zinin begiratzen, konturatu zin, ure zanela kutsatute guana eta tifuse pasatzen horrei pertsonoi, ezta? Eta atzerutz junzinin eta konturatu zin artikutzan neguanela kutsadura iturrixe. Eta ordungo garaiko agintarixak ezekixen zerrein, ezekixen zelan konpondu, eta okurrioakoen gauza bakarra izan zen, 1919 urtin artikutza erosi eta itxitxi. Itxiben momentun, derrigortu ben aneguazen mehatzagintza aktivitate guztik, basogintzak, dana bertan bera, abeltzantzi, dana bertan bera gelditzu eta danak hortik kanpoa. Babestu eta itxi eta bakin laga. 100 urte pasadi, ez? Da 100 urte horretan basotzen junde, artikutza, basu berreskuratzen junde, eta basuaz batea lurtzoruk berreskuratzen jundi. Eurak basuk, horbela urtero lurzorure gehitxuaz, lurtzoru mineralak horbelaz elkarre eraginez, lurtzoru berreskuratzen junde, eta gaur de egune artikutza juten basa eta errekan ure hartu eran zeinkela tranquil. Donostiko udalak ein banaz, ordun garaixin ein banaz, lortu ban kalidade eskaseko ur batetik, kalidade honeko ur batea bilakatzi horrek lurron eraginez. Baina zer da lurtzoru? Lurtzorure, lurra planetin geruza fin eta emankorra. Lurra planetik dauke 6.000 kilometroko radixu, gitxi gora bera. Eta horren ingurun dan, metro bat edo 2 metro sakoneko azala da lurzoru. Eta horretxek lurzoruk baimentzen dau bizixe lurra planetan. Orduan esaten dagoena da lurzoru auskorra dela, da berreskuratzeko saia, eta giza eskalan ezin leike berreskuratu zehatxik.
oso astiro sortzen den naturbaliabide dalako. Zelan sortzen da hori lurzoru hori azaloi? 5 faktore formadorek parte hartzen dabe lurzoru sortzeko. Lehenengo gure arroki. Eta bigarrena klimi. Klimik arrokin gainin eragiten da benin, haize, bero, hotz, euri, txingor, horrek etxen da benara, hori arrokioi meteorizatzen hasten da eta arrakalak sortzen hasten di. Horretan arrakalotan ure metatzen da, eta horretan arrakaletan hasten diz lehenengo izaki bizidunak agertzen, bakterio, onjo, liken. Horrek izaki bizidunok hiltzen dizenin, euran gorpuzkinak deskonposatzen juten diz, eta meteorizazio prozesuk aurrea jarraitzen da benenin, eta izaki bizidunak deskonposatzen, beste egitura komplexu hau batzuk agertzen hasten di, beste izaki bizidun batzuk komplexu hau hasten dizena. Eta hori prozesu edafogeniku hoi, ez da berdine lautada baten emon, edo malda handixe dakarren leku baten emon. Eta hori da nahi pasateko, birde denpora asko. Klima epeletan, Euskal Herri Seixaleken moruko lekutan, kontutan hartu, zentimetro batero 2 zentimetro lurtzoru garatzeko, 100 urte birdauela. Eta klima hotzetan, 1000 urte birdabela. Hau Seixaleke lurtzoru tipiko bat. Lurtzoru baten, normalinku bere izan dugu A, B eta C horizontik. A horizonti izaten da, gainazaleko horizonti, gainin bizi dizen, izaki bizidunan gorpuzkin guztik metatzen dizena eta bertan usteltzen juten dizena. Horizonteik eta eman korrena izaten da. Eta hor, deskompozizioi fasin gero bigarrenak, ilubiazioi fasea pasaten di, B horizontea pasaten di, eta hor, gainazaleko mineralak eta disolbatutako material guztik metatzen juten di. Eta gero C horizonti egoten da, justo arrokin gainin, eta hori izaten da, arroki bera intemperizata gelditzen da, bera puskatutako arroki. A, B eta C. Hor ikustezue, reglik, markaten dau, 85 zentimetro eraukela sakon. Horrek nahi dago esan, hau lurra hau sortzen hasi zanin, ondala 4500 urte, Egipton piramidik eraikitzen eguazenela. 55 zentimetro eukazenin, Roman Koliseu eraikitzen eguazenela. Ondarru sortu zanetik eta ona, 13 zentimetro sortu bile. Elkano eta Ameriketa junzinetik beste 3 zentimetro, gizakixe ilargire junzanetik eta ona zentimetro bat, eta euro ibiltzen hasi ginenetik 3 milimetro. Baina segundun desagertu lehik, Bardinati lurtzoru guztik. Barai erantzune, barakizuela. Ba ez, 5 faktore formadorek parte hartzen da den lehenin, eta euran arteko interakzioek interakzioen ondorixoz sortzen dizen egin, ezin lurtzoru guztik bardinak izan. Lehenengoko faktori arroki kontutan hartute, arrokak zailkatzen diz igneo, sedimentario edo metamorfikoetan, ezta? Igneoak diz volkanetatik, labetatik datozenak, sedimentarioak partikulak presinioiaz sortzen dizen arrokak, eta metamorfikuk presioi eta temperaturin eraginez sortzen dizen arrokak. Nik amendakat basalto bat, ararri bat eta arbela. Zuek imagina ararri bat ikutze zuenin, ikuste zuen ondartzu morun dela, ez? Da horretauken partikulak ondarra moruko handixatizela. Eta kararri bat dakazuenin burun, kararri bat ikutuko bazendueke, askoz finau arala, ez? Tortengazku burure edanoi. Horrek zer nahi dago esan? Horrek arrokok meteorizatzen dizen, sortuko hori zen partikulak ezberdinatizela. Guk lurtzoru baten azterketan ehunduri ero teksturi adierazten duguenin 2 milimetrotik berako partikulak atxik berbaitzen dugu, ez? Eta zailkatzen diz, are, limo eta bustinetan. Bustinak diz 2 mikra baino gitxiagoako partikulak. Imagina... Bara ez duzula ikusten. 2 mikra daukela honek, ez? 2 mikra. Gero, dakauz, limu duzela 2 mikratik eta 50 mikra arte.
Imagina honek daukezela 50 mikra. Eta ondarrak edo areak duz 50 mikratik 2 milimetroa. Hau izango litzake 150 mikrako are bat. Eta hau 2 milimetroko ondar bat. Orduan, honen partikulan hartin nahazti sortzen da lurtzoru baten ehunduri. Orduan, guk barakau lurtzoru bat zeinetan partikula gexenak areak dizena, areak neku handixati, eta orduan ikuste zue partikulan tartin sortzen dizela utzunik. Ezta? Eta horrei deitzen gakue makroporo. Makroporuk oso egokixaktiz airi sortzen da belako lurtzorutan. Baina ez gai gure usteko. Zuk ondartza juten gazenin normalin, olato bat etorten danin, eta juten danin, segixan galtzen da ure. Guk honei ure botako bagentzake, tamen zulu baleo, ur busti jungo litzake. Ostea, lurtzoru batek, partikula gexenak bustin eskuk badauke, hor ikusten dizen, ez dauzen ikusten utzunik, diz mikroporuk. Eta hau urez beteten danin, horrek poro guztik urez beteten di, eta aireik ez da gelditzen. Eta sustrasak bizitzeko asibe bai birdabe. Ze olako lurtzoru baten sustrasak itxo eta ustelduen golitzakez. Orduan, lurtzorurik egokixena landaran askuntzako da danetik dakarrena. Ze atzanin honeken gora benara, ondarraken gora be, hasi eutzi, hasi sortu, makroporuk sortuko da bezalako, eta guztinak engo dabe ure utzi. Eta horreken gora lurtzoru bat oso orekatu eta landaran askuntzako egokixena izango orana. Hoixe, poro txikixak eta tartek airi. Han ezkinan ikusten zuen lurzoru, isaleike olakoxe lurzoru bat. Kanbizol bat. Kanbizolak orokorrin izaten diz oso lurtzoru egokixak nekazaritzako. Eta gexenak horretxeta erabiltzen diz. Eukitzen dabe gainazaleko horizonte emankorra, B horizonte sakon bat, eta C horizonti errez apurtzen dana, berez lurtzoru prozesu edafogeniku lagunduko da bena. Bigarrenak, diz leptosolak. Leptosolak izaten diz oso lurtzoru azalak, 20-25 zentimetroko sakoneri eukitzen daben lurzoruk. Eta gehienetan kokatzen diz mendik gaiurretan. Eta horretxatzi marrazkiku be, kalbure, gaiurretan egoten dizelako. Hirugarrenak diz potzolak. Potzolak izaten diz oso lurtzoru areatzuk. Ondarrasko eukitzen dabe, eta orduan ure usteko gaitasunik ez dabe eukitzen. Eta nekazaritzako ez dio egokixak. Ze urestatze sistema oso intensibuk biko leukie. Laugarrenak diz gleizolak. Eta gleizolak marrazkikupe daukez aletak. Horrek nahi dago esan, urte sasoi luzitan, horrek lurtzuruok egoten dizela, urez saturata, zehatxik, bustin asko dakarrelako, eta bustinetan, bustin arteko mikroporutan ure gelditzen dalako. Saturata ez da zenin, oso lurtzuru egokixatiz nekazaritzako, baina kontu zeukibir deuran kudeaketan, ze lurtzuru eziranin sartzen bagaz horretan lurzorutan, traktorakin eta sartzen bagaz, kalte handixak sortu geinkez. Ta azkanak diz bertizolak. Bertizolak diz Arabako lautadan dakauzen lurtzuru mota batzuk, eta honek diz, bebai, bustintxuk, baina kaina dakarre oso bustin konkretu, dakarre bustinak kuskurtu eta handitxu etxen dizenak. Eta horrek etxen da benara, arrakalak sortzen dauz bertan lurtzoru profilin, eta horren kudeaketi etxen dago ondiokan gexaua zaildu. Honetxe dana
Honetiz talde nagusixenak. Baina 12 familia diferente zailkatzen dauz lurtzoru bat aztertzea juten gazenin, eta familia nagusixean ondoixoz, gero ipintxetzau bakotxai beste kalifikatibo batzuk ikusten zuen morun, district cambisol, rentzik leptosol, albik potzol, umik gleizol edo kambik bertizol. Honek isenok niri esatezte lurzoru zelakuran, eta orduan ulertu neike lurtzorun funtzionamentu zelakuran. Eta zein je lurtzorun egoeri, gaur egun? Bai. FAOk, lehen esan dut demorunen, nekazaritza eta elikadurarako nazio batun erakundik einjako ikasketa baten ondorixu izan zen, munduko lurtzorun 130 degradatut erala. Eta Euskal Herrixe ziurrenik guk ez dugu hori ikasketa sakonoi, baina uste dut ez da laibiliko aparte. Zein zutiz degradazio arrisku edo mehatxurik handixenak, ez? Europar batasunak 2, 4, 6, 8 aipatzen dotxuz, igaduri, materia organikun galeri, trinkotzi de makina astunan eraginez lurtzoru zapaltzi, eta orduan poro guztik desagertarazti, luiziak, zigilatzea da azpiegiture eta bilakatzi, iritartzi lurtzoruk, biodibertsitatin galeri, kutsaduri eta gazitzi. Nik gaur bat aipatukot bakarrik, igaduri, nitzako Euskal Herriko ipar isurialdin arriskurik nagusixen aralako. Igadurire, lehen aipaturote morun, eurixak injarraz joten da beni lurtzoru bat, partikulak soltaten dizenin, eta horre partikulok garraiatzen dizenin, eta beste leko baten depositaten dizenin. Depositaten dizen lekun arabera, eukikora eragin bat, ero besti. Hartunin depositaten bari, isaleike, gure etxoko txurrure, urik ezaiati. Igatzen hasten da ni lurtzoru bat, igatzen hasten da gaineko horizontik emankorrena. Orduan, igatzen hasten da nin, han ikusten duzuen morun, 10 zentimetro galtzen borou, ja, horizonti lehen aipaturo guena galdurou, torre lurtzoru horrek eukikora ben elikagaixak ekoizteko ahalmena txikixago izangora. Geixa igatzen bara, ondiokan geroz eta ahalmen txikixago izangora, eta horre lurtzoru horrek beran funtziñoi naturalak beteteko gaitasune askoz txikixago eukikora. 3 igadura mota zailkatzen di. Lehengoku da igadura laminarra. Euriurak joten da beni partikulak eta soltaten hasten dizenin, partikulak holan mobiuten dizenin, hori de igadura laminarra. Eta urak beran biri etxen jarraitzen da, urak beti etxen dau beran biri, eta horrazten diz gero hildo batzuk sortzen. Hildo erako egiturak. Eta horrek hilduok sakontzen bariz, ja sortzen diz karkaba erako igadura. Hemen marrazkixan ikustezu ezelan, igadura laminarra ikusten da hor, brillu morun dakarren zatixera hori, hor partikulak hor mogiten dizenak, eta eskinan ikustezu ezelan hildo batzuk ja sortzen hasten dizen. Horrek hilduk di prozesu edafugenikun hasierako pausuta buelta ingo bagenduke morun. Eta hor ja, habitata bera asko pobretzen da, ze izaki bizidunak hor bizitzeko birdaben gaitasunak gogorrau batiz. Eta ja, karkaba erako igaduretan, ja, sistemi oso pobre izaten da, ja, arroka utze bilakatzen da lako. Eta hori ja, ez da lurtzoru. Igaduria ezberbatzen duenin, 4 faktorek parte hartzen dabe, klima, lurtzoru motak, topografisik eta landaretza motik eta kudeaketik. Igadurin aurreko urrakortasuna txik berbaitzen duenin, berbaitzen dugu lurtzoru batek berez dakarren sensibilidadi kontutan hartzen dugu. Hau de, bertan etxen daben eurixe, ze lurtzoru motarakarren eta ze topografisarakarren. Zorre gauzok ezin jouz moldatu. Landaretza moti eta kudeaketi bai moldatu geinkez. Orduan, urrakortasuna txik berbaitzen duenin, kontutan hartzen dugu klima, R faktorea dala, K, lurtzoru mota eta topografia, LS faktorea.
Eta igadura erreala txik berbaitzen dugu benin, hor sartzen dugu bai, landaretza mota eta kudeaketi. Hau de, R-faktori, euri uran injarra. Euri urak ze injarre asjoten daben lurtzoru bat. Eta han, ezkerreko grafikun agertzen da Europar Batasuneko ikerketa zentruken jako Europa guztirako mapi 500 metroko bereizmenaz. Eta han ikusten duzu, Bizkaiko golku zenbat eta urdinaua injar geixaua. Euri uran injarra handixauara. Eta ikusten duzu Bizkaiko golku zelan agertzen den urdinez, ezta? Eta orduan guk nahi gendunezan hori 500 metroko bereizmena, esan nahiko egokixe guk pentsaten gendun, erabakisak hartu birbanantzako. Tordun pentsa gendun, hor goxan dan mapi etxi, ze Euskal Autonomia Erkidegun, 81 estazioi meteorologiko daz, 10 minutu ero euri ure neurtzen da benak. Tordun hartu gendu zen, 2008 eta 2018 garen urte bitxarteko 10 minutu eroko prezipitazioek horretxetan 81 estazioi meteorologikutan, eta hori moldatu gendun euri uran energisa. Eta hori mapioi sortu gendun. Helburu zanelako, baten batek erabakisak hartu birbarau, aldanik eta informazioi honen oinarritxute erabakisak hartzeko. Eta ikusten gendun zer zan, dakauela gradiente bat, mendebaldetik eta ekialdea, eta iparraldetik eta hegoaldea. Euri uran injarra handixauara Donostia alderutz, Karrantza alderdirutz baino, eta txikixauara Arabarra Errioxarutz guzen egin. Eta hemen behian agertzen dan mapi, Deba Goiena. Eta ni pentsaten eban, eurik esago atxemanela. Bai, eta para hor, mendirutz etxen daren zati bat, euri uran injarra handixauarana, baina oroar, ez da olako nabarmena, euri uran injarrana. Hau, lurtzoru moti. Eta lurtzoru motiaz bardin, Europar Batasunak eiman Europako mapi, eta guk egin gendun Euskadirako geuri sortu, goiko mapi, neikerren bertan analizatako 12.000 lurtzorutan oinarritute enjako mapire hori. Horretan analizi guztixetan neurturo huelako zenbat buztin, limo eta ondar dakarren, eta horrek bagenkixen ez bakotxen uneuan, gai izan ginen hori dana espazizure eruteko eta hori mapioi garatzeko. Eta honek mapiok adierazten da denara, zenbat eta morearutz geixaua egin, lurtzuruk buztin geixauara karre. Eta zenbat eta hori xauak izan, ondar geixaua. Eta debagoienan ikusten da, badala hor zati bat Arantzazuko eta hor goialdeko zonan ondartzu hau arana, baina orokorri oso lurtzoru astunak dakazu ezela eskualden. Eta topografixia behatzen badou, bardin, Europan ikusten danara zelan, Picos de Europa, Pirineok eta Alpik urdin hau ari zela, ez? Horrek nire hau esan, maldatzu hau arala, eta ez bakarrik angelu, luseri bebai, maldin luseri bebai kontutan hartzen da LS faktorin, eta han ikusten dana, boixean ikusten da, Picos de Europa eta Pirineuk eta erdi-erdixan gehu, ezta? Eta guk hau etxeko, goiko mapi etxeko hartu rau, modelo digital terrestri, 5 metroko bere izmenaz, eta garatu rau hoxe LS faktorioi. Eta zer ikusten da, orokorren neiku morea. Eta moreara maldatzu haua. Arabar lautada ikusten da hor berdi haua, Bilboko itxasadarra, Urdaibaian, eta gero Arabar Errioxan baraz orzonalde batzuk ez dizena gaine maldatzuk, baina orokorrin desente malda. Eta Debagoiena behatzen borou, oso maldatzu ikusten da. Bai errekin mugi oso ondo ikusten dela, eta errekastuk eta bebai, baina ikusten danara, beran errekin lautadia maitzen da momentun, maldak neku bortitzak dizela, ez? Tordun, maldak, lurtzoru motak eta euri uran injarra batzen borouz, sortzen danara, igadurin aurreko urrakortasune. Hori lurtzoru hoi biluzik balego, ze gaitasun neukiko leuke maldan bera juteko, igatzeko.
eta ikusten da oso alturela, gorrixe agertzen da, Arabako lautadit eta Arabar Errioxa bizkatken dute, beste guzti gorriz agertzen da. Urrakortasune oso alture. Debagoienan oso gorrixe ikusten da, eta horrek nahi dagoetan, estalduri espara lantzen, lurtzorun galeri oso handixe isaleikela, ez da? Zerren geinke horren aurren? Barakau tresna bat, hori urrakortasune naiz eta oso altu isan, kudeatzeko, eta benetako igadura erreala murrizteko. Eta hori ere, CP faktori, landaretza moti eta kudeaketi. Argazkisak behatzen borou, ikusten dauz larre bat, garizoro bat, patatasoro bat, maasti bat, artikutzako argazkixe, eukaliptadi bat, eta arrasetik moztutako pinadi bat, ez da? Tordun, begibiztasunek argazkixok behatute, bai ikusten danara, erabilera bat ero besti euki, euriurak joten da benin, erabilera batek emotetzala babez gexagoa lurtzuruai beste batek baino. Artikutzako lurtzuru jasokora ben impactu txikixago izangora, han arrasetik moztuteran lurtzuru biluzixak baino, ez da? Esan doen morun, baso sistema heldu bat izangoralako hobetuen babestukora bena lurtzoru, berak dakarren berezko propietatik atxik. Eskualde guzti, debagoiena guzti, baso helduz beteta baleo, hoiz izango zan igadura reala. Oso basu. Emoten dau pintxan jotela holan urdinez, baina bai, matematikoki kalkulatara. Baina egeixera hori ez da reala. Eskualde bat ez da egongo inoiz, egongo zan berantzazoin nonoz, ondala milaka urte, baina ez da reala. Zehatxik, zolako gauzak ikusten dauz, edo nik behintzat ondarrun ikusten dut. Neure herriko errekire, neukatatako argazkixe, eta hor pilo bat lur da. Hori lurroi nunundik etorrire. Galduen jou lurtzoru. Hau, ondala hilebeteko argazki bat da, markina ingurun, eta bebai, sedimentuz betetara hori errekioi. Hori lurroi nunundik galdu baina. Justo ikuste zuen gaina hartune bat ala hori. Hori hartunioi itxien birrixaban Bizkaiko urpartzu erguk, sedimento gexeie, iritsi aiaako zenelako, eta esanelako gai hori uroi potabilizateko. Eta ben behian agertzen da nara, araotz. Eta araotzen neiku sedimentora behian, ez da? Bez da notak isu behar. Eta hori lurroi nunundik aiara. Haude, 2008ko baso mapin araberako erabilerak. Eta ikusten danara handaz lau erabilera nabarmendutxuaz, baso landaketak, 157 okupaten dabe, azalerin 157, baso seminaturalak 122, larrik 118, eta zigilatutako lurtzoru 1,5. Azkanengoko datuk Eurostatek dakarrezenak diz 2012. Eta horren arabera, Espainian, bataz besteko zigilatutako azalerire 1,7. Eta Alemanian 5,1. Eta debagoienan 5,5. Bai, hori gazta. Datu hori txokan gazta. Eta hemen eskuman ikuste zue 2008ko, ze klaro, onja 2022 ez da bez, horretxetin erote bai, konturatzi zeuek igaduri dinamikuran gauza bat ala. Mendixan eta lurtzorutan ze kudeak eta itxen dauenak igaduran eragin etxen da bela. Eta 2022 diferentire eta 2005 diferent izan. Orduan kontutan hartu birou hori bebai. Eta 2008an ikusten danara, orokorrin desente igadura real baxu ikusten dela, neiku urdine ikusten da mapi, eta asko horire hemen pagadi pilo bat da zelako, eta gero bestikan baso landaketa dizen zati handi bat, baso landaketa helduk zinelako 2008an bentzat. Baina bai ikusten dizon alde batzuk gorriz agertzen dizenak, eta horiz, horrek ja adierazten dabe igadura real oso altu. Eta hor ja oso altuk nahi dago zan, 50 tonelada hektarea eta urteko baino gexaua galtzen dela. Bale? Orduan, arek zikilatutako lurrak.
Ze eragin eukileike zeuen ongizaten. Han eskerreko grafikun adierazten danara Budapest hiriko zigilatzi. Gorriz agertzen danara zigilatuterana eta berdez lurzoru naturala. Eta albun, eskuman, han bertan, agertzen danara temperaturi Budapesteko herrixan. Eta zenbat eta horixaua edo gorrixaua da temperatura altuaua. Horrek nahi dago esan, zenbat eta zigilatzen maila handixaua, bero irla efektu handixauarala. Temperaturi asko altzaten da bela zigilatzen dauen lurtzoru. Lurtzoru natural batek klimi regulaten dago. Eta temperaturi askoz bajuagoara lurtzoru estanin zigilatute. Eskumako mapan agertzen da, zein jan temperatura mugi, hortik gora temperaturik eragin jako erixotzak agertzen hasten dizenin. Probintzike. Ez? Eta ikusten danara, Bizkaian eta Gipuzkoan, 30 gradotik gora, ja gure osasunin kaltik agertzen hasten dile. Eta erixotza batzuk, beruatxik sortzen hasten dile. Andaluzin, 40 graduaz pasaten gakue hori. 10 graduk aldira, eta horri aklimatazioiaz lotutera. Ez? Eta hor, einben, hane agertzen den osatu proiektu klimatek baten, einben, hori etorkizunea erun. Aldaketa klimatiku kontutan hartute, ze espero dou. Beroaldi geroz eta gehiagoa espero dou, eta horrek ze eragin eukileike geure bisiraupenin. Eta euren ondori xuxan zan, bero boladan eraginez, galdu genkezela bisi urtik. Eta beroaldi egun bakotxeko Bilbon 3,6 urte galtzen duela. Donostin 4 urte eta Gasteizen 4,1 urte. Orduan, zenbat eta gitxia zigilatu, urte gitxia galduko. Eta hori be, udal antolakuntzan, barneratu leiken beste gidalerro bat isaleike. Eta aldaketa klimatikuaz lotute be bai, espero danara, eta ziurrenik, edo bentsat susmu, badakau edo esaten duenez, euri zaparra da geroz eta bortitza batiz. Eta han ikusten danara goiko mapan, Europako R faktori, lehen ikusi duena, eta behian, 2050 urteako esperoten dana, proiektzioen arabera. Eta ikusten danara, urdinez agertzen dizen zatixak, geroz eta gehiago ari zela Europan. Eta urdinera, euri uran energisi handixago izangorala. Eta guk garaturo hori, erkidegoako, eta ikusi duenara, han agertzen da, guretzako erreferentziazko periodu dana, 1970-2010, eta han agertzen da lehengo moru, Donostialdi agertzen da urdinena, R faktore altuena dakarrena, 2011-2040 garren urteako urdine zabaltzen azten da, 2030-2030ko zabalagoara eta 2089ko hartzen da ben iparri xurialde guztik R faktorik handixagoara eta dator bat Europar Batasunak emondako datukin. Honek zen irago esan, R faktoria hunditzen bara etorkizunin, igadurin aurrin neukiko rouen urrakortasune be handixagoa izangorala. Eta orduan, hori kudeatzeko hartu dakauzen tresnak, landaretzi eta kudeaketin garrantzixe, ondiokan nabarmena guarala. Eta hon, amaitzeko, gustako lezake hause bideu ipintxi, haude Enrique Astola, Elgetako beizu bazerrexan jasu bera, hemen zeuen eskualdeku, beste leko batzutan ipintxen dut, nimiska kostatzen gako ulertzi, baina zuek ulertuko zue seguro. Eta berak esplikaten dau, lurretia zer dan. Eta igual batzuk ezautuko zue. Lurretia zan, eurak baserrixetan, malda handiko lekutan, goldatzen benin lurre, konturatzen zin, lurre galdu etxemenela. Eta orduan, etxemen maldin azpixan pareta bat sortu, eta ustazazoi amaitzen zanin, han paretan kontra gelditzen zan lurre, hotzaretan jaso, eta barriro gora altza, oso konstiente zinelako bestelanik, urrengoko urteko guzti txikisago izango zanela. Eurok, baek izen igaduri zer zan,
lurre birrein benela eta zainuen bizanela. Ointxe. Holanien beste zehozek esan, lurretia. Lurretia. Eta hoxe ba, egon. Eta zaitik ez da ikusten, ba? Bai, egon, Eta ez dut ulertzen. Listo? Ah, bale. Beti lagartzen behar handa bat, lurretia izan, Solanean. Hori nik utzi zeltut, nire aurretik izan. Bai, nire aurretik gero bai, baina nire aurretik asko, zaten lurretia izan, Solanean asko. Eta zer lan izan? Zestoka. Lurzestu egin, barnien batzuek lurzestok zurisa, zer izan dira, zimetzezko zestuek. Alakoen betetzen batzuk, solo garnien. Beste batzuk, fiskak hori lehekatzen. Bai, handueni ez da. Hori... Beti... Urtiak? Bai, batzuek... Gero bai. Guk geuk behizun behar, azazio lurra, baina... Ganoi. Betikoa ganoiak, ganoiko gutxu bera eta betikoa lurra, lehenia. Larrien. Betetzen zan barnien, eta... Gune atortzen lehia kabiegin, joreagin. Alde batien ganoa gutxua eta beste betikoa, lehatzen zanean ganoa gatu eta errez iruli behar ino makila batekana ero bat jartza ukaz, horpien lehuz izan gunean da, hartzea gara. Ganoa, borei hau zen epini eta ganoa gutxi bera. Ganoa gutxi bera. Ganoa erraz zain gutxi bera, da, betikoa lurra nur murdu da. Zestoka, bota bat zestoka da berroi kemaltze behar zain zelu, eta berroi zain ez. Mordu da zezta. Hemen aldapi asko, Aldapi asko eta lurra altzea bihar asko. Asko, altzea lurra altzea ara. Urteo itxiek komunik, urte batzuen giroik izagoelako, bustizia alako esinin, ja urren guztian gehizio altzabiak gau. Da, solo garnien luzpili eta solo gunean gaza izan. Hori bai. Hone, gero atzenien labortziak gutxitu zen da, labortziak gutxitu zenien zerreixan ez da lurrik jaten bera eta zerreixak geldi. Eta mugak eta bebai zein den bihar zate ziren? Labratzia utzi zanean, zelaixa geldi. Eta hone aurkezpena barriro galdurot? Bale. Amen. Eta bana matxura arte gumbina. Hola, manan. Atzerutzein eik, Ez toztotzen kaso, jolan. Urten. Eune. Hoxera. Matxuera jun, bale. Txun. Listo. Bale, eskerrik asko. Boixe, berak esaten dena, labratzia utzi zanean zelaixa geldi. Orduan, engin keseose. Moldatu geinke eta. Franklin Rooseveltek esan ban, 1927 urtin, beran lurtzoruk zuntzitzen ban, nazinoi, beran buru zuntzitzen banela. Eta orduan, niri ez geztake guztako geure nazinoi zuntzitsi, eta orduan, esperorot, zeo zerrein gorauela, eta ikasi dugula zeo ze. Eskerrik asko. Bueno, lagunok, oin zuen txanda da. Bate galderarik, hausnarketarik, komentaixorik. Apa naia, ikaratuta gelitu naiz datuak, 50 tona hektareako eta urteko, ez da, galtzen dena. Hola, zemata aguanta hauek, esan gure dut, lur geruzabe mugatua da, eta hainbeste galtzen badugu, etorkizun iluna oso askar dator. Bai, ados. Guztiz ados.
Bai, egixeran ara Europar Batasune be oso arduratuterala, eta berantzako be igadurirela arriskurik eta maskaria betaurra guk ez dut ikusten. Eta igadurirela eurantzako be arriskurik eta garrantzitsuena, esan duguena txik ez, behin galdutako lurzoru ezin joguelako berreskuratu. Eta legeldi aldetik, badanok ezagutzen dozue uran zuzentarau eta airin zuzentarau, baina lurtzoruk ez dau euki legedirik. Ez dauke legedirik ondiokan, babesiako legedirik. Eta horrek nik usten dut baien jabela bebai legedirik ez eukieran, ez gai izan konstiente zemate arteko eragine gehuazen sortzen sisteman bertan. Gaur egunin, Europar Batasunak itun berdiaz lotute lurtzorure pilarretako bat eta babesteko helburu rauke, eta Eusko Jaurlaritz bai badabil garatzen 2030 lurtzorun babeseako estrategisa bat. Ta neiro pentsa zeo zerreingo da bela. Baina bai, hauxera realidadi. Eskerrik asko naia, zeurk ezpun bolilla. Ezagozu hasieran oso ez ezaguna diala lurzoruak, eta gero jarri oso Gasteizko mapa lurzoruana, ez? Euskal Herrian ezauketa ditu gure lurzoruak, hau da, zenbaterenoko detailean ezauketa ditu gure lurzoruak. Eta galdera hau lotuko te Imanolenakin, zenbat tonela, 10 tona zan, hori da, ez? Galtzen dana. Claro, hori izango bataz besteko orokor bat, ez? Baina, zenbateko detaileak, zenbateko ezagutza gure lurzoru galerana, baita. Lehengoko galderi. Lurtzoru mapak. Lurtzoru mapak dakau Araban mapa bat, Arabar Errioxan beste mapa bat, Bizkaixan bat, eta Gipuzkoan beste bat. Eta Naparrun beste bat. Eta Frantzin beste bat. Eta gaina klasifikazio sistemi biltzen da bena bakotxak diferentire. Orduan, frantzesak euran klasifikazio sistema bereskurakarre, Nafarrak Amerikanu ibiltzen dabe, eta autonomia erkidegun erabiltzen da FAOku. Orduan, ontxe gabiz, proiektu bat eskatu naixan, hori dana harmoniza eta bateratzeko gaiga zen. Zemate arte ezagutzen dauz lurtzoruk? Zeuk eratzen goztazu. Nik kitxu gora bera ezagutzen dut. Baina orokorri nik uste dut asko estouzela ezautzen. Eta gexen bat, dala bere iztute lurtzoru ezagutzi eta horren erabileri, eta gero politiketan horrek ze enkajera karren, ez da? Zatzan baten, nekazari batek beran lurre ezagutun bir dau, horren gainin ze kudeak eta egokixen aileiken jakitzeko. Baina gero, onarte izan da nine, pakak ez da euki, lurtzoruk ez da euki enkajek pakin. Orduan, ezagutzi, mapak ordaz, ez dakarra resoluzioi oso ona, eta orduan erabileri hain demugatu, ezin jela politiketa traslada. Bilitxake, beste resoluzioi hobi haua baten, enbiko litxakez, benetan kudeaketako erabilgarresak izateko. Ez? 1.500 gutxi gora bera. Eta ez dakau hori resoluzioi. Eta bigarrena, igaduri, 50 tona, ez ezaztazu? Zema galtzen dan. Dakauen horrek mapok etxeko, urrakortasune etxeko, neikur resoluzioi onarakau. Ze sensibilidaderakauen igadurin aurrin, neiku konfixantzaz jakin geinke. Gero, igadura reala azberbaitzen dauenin, hori eskualdea eruti ez da hain erreza. Ze benetan partzelaz partzelako igadurire. Ze partzela baten etxen dan kudeaketa batek, bertan partzelan galtzen dan lurtzoru eragiten dau. Eta albun beste era bateko kudeaketi etxen bara, beste eragin bat auke. Eta hori ez dakau oso ondo digitalizata. Baso mapak dakauz gexen erabiltzen dauzenak, baina baso mapak be etxen di fotointerpretazioi bidez.
Eta orduan, benetan, zen niri neuri pasazta ongo xastin, basomapin arabera itxaspinu egon bizan leko baten, akaziaz betetako landaketa baten neuan. Eta beste baten eukaliptadixo izan bizana, baina ez da eukaliptoik. Eta orduan, hori ondo ez da netxen bitxartin, horrek erabiltzen borou beste erose ikasketa itxeko, bor akatz handi bat sortzen dugu. Zenbat lurtzuru galtzen den, atzan baten da, landaretzite kudeaketik. Guk egin duen ikasketa bat zaian, eta proba gendu zen, pineudi bat arrasetik moztu zen, eta preparazioiko erabili gendu zen 3 teknika ezberdin. Ondala 15 urten gendun hau, Eta zan, buldozerra sartu gendun lehen subsolau bateaz, orduan garraixin oso tipiku zanelako, on gitxia ebiltzen da hori, eta beste baten gendun subsolau diskontinuo bat, eta gero eskuz, desbrosen baten gendun eskuz. Eta, klaro, desbrosatezunin eskuz, ez toz lurzoru biluzik lahaten, ez? Eta gero guk egin gendu zen, gero partzelak, eta gero han egin gendu zen zanja batzuk, endrikek eta etxen berantziako paretak, eta etxen gendu sedimentuk jaso. Eta horre sedimentuk hartu, eta pixa. Egon ginen 3 urtin hori etxen. Eta ikusten gendun ezan, desbrosen manual bat etxen borou, galtzen dan lurre, kasi isesta. Kasi isesta. Baina buldozer moduko makina bat zartzen dauen mendixan, eta lahaten dauen morun lahata, galtzen dan lurre askora. 1500 bidar gexaua eskusen je baino. Horretxe datutakat. Zela rekuperaulik lurra, o zeinek lurra? Ba, estaldu. Estaldu. Atzan baten ikusten dut lurtzoru bat, igaduria txipagabiz berbetan bentsat, baso heldu bat eukitxi, arriskua handixerakarren lekun, estaldu irire garrantzitsuena. Orduan, baso heldu bat eukitxi izango litzake babesik onena. Baso heldu bata, lurtzoru bat, hobetuen babestukora ben azpiegitura naturala. Eta horri, bada urtez urte, bartikutzan egin zan antzea, ez? Ba, horbela gehitzen, gitxike berreskuratzen juten da, eta eitzen danera zelaixe, para. Hemengo pinudietan erabiltzen da buldozerrak eta bakuak. Hori arauak ez dago aldatu nahi? Gobernuak nahi dute esan, ekonomikoagoa da buldozerra sartzea lehenko moduan baino. Bai, bueno, atzan baten legedixak esaten da benan, Gipuzkoan legedi bata, Bizkaian beste bat, eta Araban beste bat. Eta ez bardinak. Bizkaian mendilegi barriztaen birde. Aukera bat izan leike barriztaten den momentun, zeukesasun morun, araudixe aldatzeko. Nahi dan aldatu, nik ez dut entzun nixe, ez da nahi dan aldatu, ez dakat idea ipe. Nahi eta neik erretik, zegoek itxen dituzue txostenak eta olako aholku txostenak eta hemen oina itxatzen gabitzen guzti honekin bideratzen da Eusko Jaurlaritzara edo dagokizon administrazioa eta erantzunik jasoten duzue ondoren? Ordan, printzipioz, danok jakinean egon gaitezen, jakinean badauz. Bai, atzan baten guk urtero txostenak etxen dauz, eta gure emaitzak Eusko Jaurlaritza bisaltzen dauz urtero. Bai. Eta nik hemen esaten duten guzti, aldoten leko guztixetan esaten dut, beti lurtzoru babestuen birdela eta hori dana, aldoten leko guztixetan esaten dut. Eta mendizerbitzuetako teknikari izan aurrin, Eusko Jaurlaritzako teknikari izan aurrin, entzun nahiztanak beti entzun gorau. Eta Europa mailan edo beste, igual da, bueno, Europa espada beste herrialderen baten ezautzen duzu olakotxe lurzorurako babesian dabitzen proiektuak, planak, legak eta? Eskozik dauke beran babes lege propixu. Da urtitan, ja. Bertan, lehengoko gauzien benazan eskoziko lurtzoru mapi,
arrisku mehatxuk, zonalde bakotxeko mehatxuk identifika, eta gero legebiltzarren eta parlamentun garatu zen babeslegi, lurtzorun babeslegi, eta onartutera, urtitan ja. Lehengokuk izan zin. Eta gero araudixe be herrialdez herrialde aldatu itxen da, adibidez, Suitzan arraseko mosketak hektarea bat baino gehiagoa ezin ji izan. Eta oso basotutako eskualdire Suitza, eta maldatzu, eta errefaktorin urdinez agertzen da, eta dana. Eta orduan, eta baso ekonomisi garrantzitsure, orduan, hektarea bat alda maksimo arraseko mosketien, eta oso ondo planifikata. Zuk behian mosketa bat barakazu, goiku ezin je bai. Beikuk goiku babesteko. Lurralde antolamentu klabire. Eta lurzoruak halako lege babesak daukan Eskozian kasuan eta Suizan kasuan basogintza beste eredu sostengarri gixau horrek erabiltzen dituenak. Ezautze oso herri mailan ze erantzun eduki dauen edo egondan kezkarik edo erantzunik edo halakorik? Ezautze dozuzuk? Kudeaketin ingurun dinozu. Ondala urte batzuk etorri zin, frantses batzuk hortxe Ginebraz mugietzen da ben Frantziko alderdiko baso jabe talde bat, hango lehentakasi etorri zen gehuana Bilboa, ze eurak, einben akordixo batzuk, einben euran kudeaketi aldatzeko, Nesle enpresiaz, ure, Nesle kantxeukazen manantial batzuk ero, eta ure hartzen man. Dordun Nesleentzako oso garrantzitsu zen sedimentoik esaiati hartu nita. Bera negozizu hortixe izan. Eta orduan egin ben Nesleen eta baso jabin hartin, akordixo bat, da baso jabik kudeatzen ben euran basuk beste era batea, sedimentuk esaiateko horreta hartu nita, eta Neslek etxetzen konpensazioi bat, hori sobrekosti kostaten gakoena Neslek ordaintzen ban. Eta atzan baten da, akordixuta aiati. Maixan jarri, berbain, eta akordixuta aiati. Saiatuko gara, mikrofono erabilen zemen jente askoz, baina interneten askoz gehiago egon bidea. Basoetaz gain, hau aplikagarria izan daiteke herri inguruan, ez? Diot, kontuan izan da, zenbatet aldapa dauzkagun, ez? Bai. Alde batetik, gero eta zuaitz gehiago, mantentzen badu herrixan, ez? Horrek eragina ona izango dau, ez? Gaina, horrek eukiko ban eragina gainetik, lehen esan duen beroirla efektu murrizteko. Eta holako kasuk, nik usten dut, bai, eraginen abarmena izango zanela. Eta holako zigilatze maila alturakarren leko baten holako ekintzak, bero murrizteko evapotranspirazioi favoratzen da benak eta inguru freskotzen da benak oso ondo egongo litzakezela, bai. Eske, zoritxarrez, erigintzatik, hainbat herritan ez da hori gertatzen, justu kontrakoa, ez? Bai. Gero eta zuetz gehiago mostena dira. Bai. Eta ez dut uste zentzu daukanik, ez? Eta eraginen abarmenara, zenbat eta berdetasun gehiagoa egon herrixetan, bisikalidadi hobi eskaintzen dotza bertako herritxarrai. Gero, bigarren galdera eta azkena da, zein da zure iritzia bankaletan horrela lurra, rotabatorerik eta ez da, atxurrarekin, atxur txikiarekin agian bai, baina bankaletan voltatu gabe, hori materia organika gaituz, ez? Ezagutzen duzun sistema hori, adibidez kartoia, gainean jartzen dela, eta gero komposta eta hori da, karearrixa eta... Bai, atzan baten lurtzoruk, hori ez dute aipatu, baina materia organikun galeri da beste arriskutako bat, ez da? Eta orokorrin gure lurtzoruk desente pobritiz materia organikutan. Orduan, materia organiku gehitzi lurtzoruai ona izangora. Zatzan baten horrek materia organikuk buztinakin interakzionaten dau, eta etxen da benara lurtzorun egituri hobetu. Eta egituri hobetzen da benin, euriura joten da benin, hori lurroi ez da hain errez
soltaten. Eta orduan materia organiko gaitzen batzazu lurtzoruai, hobeto. Kartoi, zelulosi, tere isaneran, kompostaz, bisitzen, atzan baten lurtzoru batek funtzionateko bisixe bir dau. Hor da zen mikroorganismo, onjo eta animali guztik bir dau. Orduan, zenbat eta materia organiko geixa eta bizi geixau euki, hobeto. Orduan, limotsua izan da hemengo lurra, areia botazkero eta kareharrixa ondo, ez? pH ikusi bir, hori de lurtzoru lekuan lekuko, ez? Batzan baten bakotxak ikusten bir. Baina bai, lurtzoru azidu eukite eta limotxu, ondar ari eta karik lagundu itxen dabe hori askatzen. Mila esker. Bai, hemen itxiko. Seguro? Seguro, zuzei? Ez seguro, lasai. Berde siguratuta gauz, da, bueno, ez dakit, hainbeste pinudikin adibidez lurzoru mota daku, zuhaitz mota dano, hor gora, bera handi xagongo di, ez da? Lurtzoru motin aldetik... Lurzorien kalidadientzako... A ber, lurtzoru motik... Zer jungoran ondo lurtzoru motik mugatuko rau bai. Pinuai adibidez, kare bixixe ez gako gustaten. Orduan, kare bixiko lurtzorutan hasieran ondo jungora, baina gero hilen gora. Zuek pinu ondo jun batzue, nik esango neuke lurtzoru aziduk eta kare gitxiko lurtzorutak kasuela. Orokorri, baina ez dut ezautzen oinatiko lurrak asko, bakarrik ezautzen dutan iturri gorrin dakauen esperimentazio igunin dakauen lurtzoru, domekan ikustea jungo gazena, eta han dakauenara lurtzoruk, neku frankure, erdibideko teksturirauk, eta baina oso harritxu. Oso harritxuk, han iturri gorrin toparo zen lurtzoruk oso harritxuti. Eta horrek asko eragiten daue bai, sustrai anklajin, eta infiltrazioi gaitasunin. Bueno, hemen ikendan basogintza edo nire ustez oso oldarkorra da, ez? Baina hemen bado percepzioa baserritarrak mendixa goldatu behar dela. Goldatu ezkero, gero pinua hobeto etorriko dala. Baina, gara, zuk esaten duzunez, eta holaxe da, lur galera oso ondixak dauz, eta horre pobretzen dau. Orduan azkenean, olako eredu batek egiten dagoena da, norberante jatura arrisak bota. Igual epe oso laburrian, eman kortasuna igoko dozu, baina epe ertainera edo luzera, erabat galduko dozu. Hori nola sartu leke... Edo regaldegi. Kudeatzaileen... buruetan esan gura dut. Nik nire partetik enjotea. Tendentzia da, geruta bortitzaua. Bai, gure partetik zerren jau. Lehen esan dutzueten, subsolateko hori arrazoi beti izan da lurtzoru airestatzi, gero pinu hobeto etorteko, ez? Atzan baten, baina zehatxi birdogu airestatu. Aurretik makiniz hartu roguelako eta trinkotuen joguelako hori lurroi. Ez? Beste era batea kudeatu bagendun, igual ez baina airestatu biharrik eukiko. Baina, bueno, hor esperimentun esan duena buldozerra eta subsolak diskontinu eta manuala konpara gendun partzeletan, egin gendun esan pinuk landatu zin, preparazan lurzoru, mekanizau edo manuala, eta gero landatu zin pinuk, eskustaretan, eta egon ginen pinun askuntzin neurtzen, lehengoko 2 urtin, eta 15 urtea buelta ingendun, benetan ikusteko ia mekanizata eta hori subsolata pinuk hobeto hasi zin, ero ez. Eta 15 urtea buelta ingendunin, konturatu ginen, lurtzoru baldintza eskazaguatan eguanela mekanizatutako partzeletan, ur erretentzio almen txikixaua euken mekanizatutako partzelak materio organiku galdu belako,
Eta eskuseinako partzeletan askoz egituratu hau hauan lurtzoru, eta pinuk askoz hobeto hasizin partzela manualetan. Niko hoxe daturakat edo hoxe pintxeno mai gainen. Bai, hobeto. Bai. Baina egixeran arabe bai, epe luzeko ikasketaik orokorrin ez dala etxen. Diru guk ikerketak etxeko moten eskunin normalen diru, izeten da 3 urte, 4 urte, eta orduan, klaro, 15 urteko ikasketa bat etxeko, normalin ez dozuk itxen diroik. Eta nik suerti ukine ban, neure tesiko partzelak, gero beste proiektu baten, barriro neurtzea junalixan eban elako. Eta holantxe nik lortu gendun horrek partzelok barriro neurtzi. Baina hori informazioi orokorrin galdu txen da. Zientzia sistemia hemen errexan be, dan morukura lako. Zorionak, itzaldia oso bolila izan da. Nik uste agian beti patrika ikutzean etortzeiala zeak, soluzioak, eta igual lurzorua baloratzia izango litzakela bitako bat, ez? Farola bat buskatzen bain zu patu inberda. Eta lurzoruare danona da, pinua beria da, baina lurzorua agian danan... Baina ez da egixe. Lurzorua ez da danona. Lurzoruk normalin jau irauke. Eta hoxera arazo nagusixena. Bai, ze urak ez dauke jauek, ure danonara, arnazten dauen hasi danonara, baina normalin lurzoruk, mendixak, nekazal lurrak, jaue bat auke. Eta nik usten dut hoxera arazo nagusixena. Eta horretxatxik ez dala babestu eta gazen egoeran gazela. Osa, zuk egitezun erabilera lurzoruana, ez zuria bakarri da. Berez, araudi batzuk bete bizu, ez? Baina gaur egunin lurtzoru babeseako legedirik ez da neinin, ez da oso zorrotza. Ez da oso zorrotza. Europar Batasunak 2006 urtin, 2006, apartin da, alegin juzan araudi bat onartzen, lurtzorun babeseako, baina ez ban lortu. Legebiltzarrak atzea botaman, ze bost herrialdek betain ben. Frantzi, Erresuma Batua, Austria, Alemania eta... Alemania, Austria... Erresuma Batua esan dut, ez da? Bosgarrena ez da izenean. Horrek herrialdiok betain ben. Eta orduan ezin izan zan onartu. Eta Alemanik eman kanpaini izan zan hoixe. Lurtzoruk jabetza pribaurauke eta ez da ikutzen. Eskerrik asko. Onjo bai. Bueno, ez guztua gatu nien, Eskerrik asko polita izan da hitzaldia eta azkena esan dezun honekin ikustet bereiztu behar dela. Lurzorua jabia dauka eta horrek emateio lurra erabiltzeko eskubidea. Lurra etekin atatzeko eskubidea. Baina ez lurran emankortasuna kaltetzekoa. Hori ez da eskubide bat. Hori da geure buruei eman diegun lizentzia bat, nahi badugu, baina eskubide bat ez da. Orduan ikustet horri heldu behartzaiola, heldu beharko geniokela legeri gabe ere, zentzunagatik bakarrik. Hori usteet puntu garrantzitsua gala kontuan eukitzekoa, ez? Eta gero zanen izun hori, aurrenengo diapositibo hori asko gustatu zait ume hori lokatzetan jolasten, baina gaur ume gutxi hiltzea lokatzetan gustoa. Uretan asko, baina lokatzetan inorrez. Hau da, harrigarria da bizitzaren oinarria dan lurtzorua ze gutxi ezautzean eta ze gutxi erakustean, ez? Txiki-txikitatik ere. Ez, gero eta ez dakit, ez? Nazka edo zer gehiago zaion horri, zer esan izka esorko bizidunei, daukan garrantzia izan da, ez? Eta hori izan da galderatxo bat. Gure herriko lege gile hauen gandik adostasuna, ez da omerke, ez dakit noiz iritsiko litzaken hemen, lurtzorua babesteko legia, baina hori baino erresago iruditzen zait, gure landa ere mutan, makinariaren erabilera mugatzia edo arautzia. Netzat erresago lortu daitekeen, edo, nik kudeatzailea banitz, hortik joko nuke erresagoa iruditzen zaiten bide badalako hori.
Nere galdera da, ea leku zibilizatuago hoietan, ote daun, bakit Eskozia ez dala hau, baina nire maldak eta mendia badaude, eta ote daun horri behirako araudirik, legerik, ezautzezun. Makinaria, mendian, makinaria astunaren erabilera mugatzen duenik. Herrialde gexenetan. Eta bertonbe bai, Bertonbe makinaria astunan erabileri mugatutera, eta mendileg irakurten bozu, maldin euneku narabera makina bat sartu zeinke edo ez. Eta beti be, ipintzen dau, irulegitan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, irulegitan ipintzen dau, beti be, makini sartzekotan, sartu bizule beti, lurtzoru ez duzunin kaltetuko. Hori paperin idatzitxera. Hori zelan beteten da, beste galdera bat hori. Bai, herrialde gexenetan da araudixe, batzutan gauzatzen da era batea, eta beste batzutan beste era batea. Nik esango izut Bilduren legealdian lortu zala 140tik gorako maldetan, makinari astunaren sarrera debekatzea, eta Bilduk boterea galdu bezain pronto aldatu zutela legedia berriro hori ez bete arazi behar izateko. Beraz, hori ez da betetzen eta ez da bete arazi nahi. Bai, guztiz ados. Gustu datu zaio? Ondion zeo segatu, pendiente. Bueno, eskerrik asko naia. Zure aurkezpenatik eta eskerrik asko zuei.